Polikiroldegian kontzertu bat ikusi nire aitarekin. Oso ondo egon zen. Polikiroldegia Santanderren dago. Hau Brizia da, eta nire lagun batekin egon nintzen. Brizia Burgosen dago. Hau Karpinta, nire lengusina, eta Aizekorekin egon nintzen. Bandera hau ikusi genuen. Bi zeuden, oso politak ziren. Hau Buenos Aires da, Argentinan dago, eta hau da honetan nire aitarekin eta nire lengusinarekin egon ginen. Hau bera da, Almerian dago. Hor pasatzen dutudan nire aitite amama izeko eta hiru oso ondo pasatu nuen. Igeri lekura joaten ginen arratzailean eta goizean hondartzara. Hau Janeseko hondartza da. Janes Asturian dago. Janesen hondartza pilo bat dago.